neure autobiografia edo neure ni jaio nintzen Krusesen. Da, Krusez da ospitala handi bat. Da, 7 hilabeteaz jaio nintzen da aitzari eta amari susto handiz emanetzen. 2 kilo pixeno bezan da 57 zentimetro luzera. Bularra amaitu naban, 4 hilabete arte, eta gero hasi nintzen 5 urte arte, biberoiera arte. Da gero aginek hasi jatezen bederat hilabeteaz, da estrestien eman minipez, da garipez. Da hori nire lehenengo berbak izan zen, eta aitzari ditzeko eta haua gure edateko. Da gero oinez hasi nintzen, da kokoza nire jostailurik eta gogokoena. Ni amotoko eskolan 2 urteaz hasi nintzen da, hori andereñoa egin haizen zen nire andereño. Eta pospazio jute eginen eskolara, ze jolastu itxagen duen. Da nire gestokerire zan, amumaluzin unitzen, eta hori isil hartu naban pinturi eta pintxari naban hormi. Da nire janaririk eta gogokoena da, makaroie, arroza, eta iaten guztetan janarizera lenteaje. Eskolatik kanpo nabilen da guzteta jate egintzi, patinetan, futbolin, aerosetan. Eta etxin nabilen guzteta jate egintzi, PlayStation eta Nintendo. Eta marrazkirik eta gogokoena da, Martin Misterio jaztatua, eta animalizarik eta gogokoena Santize eta txakurra. Neska nintzen nahi jotizen futbolalisti, eta alaba bat atletiku. Eta nahi jotaz irabazi, Hola, zer iban, ¿El portero? esan duzu horren txikitzako lehenko jostarioa edo zer? kirafi. Pelutxe bat ero, gero ikusiko da. Zer iban, No sé ni qué sería así. Liga bat o la Copa del Rey. Ez dira oso bide, nik ondortuko hemen nakira batiko kopa batik. Hau. Oso nire, no? Iroia bazitzako. Herrikroseko zeupen izan duen, Pau? Hau be? Ibaino izan zen. Kontu zen, bidea zen, Kontu zea fututxe zari, Zentuta pasaba. Bilbon. Bai. Profe, bientzako izango zan hori eta... Hau nike. Punto